Arratsaldeon eta ongi etorri Zera Eristi erakusketa areto honetara. 50. urte bete ditu ikastolak, bete zituen urrian, eta ekintzak antolatzen hasi ginenean egokia iruditu zitzaigun ikastolaren ibilbidea jasoko duen argazki erakusketa bat egitea. Egia esan, argazki asko bildu izan ditugu, hasieran beldur ginen, ze papereko argazkiak ia pixka bat indarra galdu dute, baina egia esan argazki asko aurkitu ditugu eta sailkatzea ez da batera erraza izan. Biltze, sailkatze, ordenatze horretan talde bat aritu da, ikastolako talde bat aritu da, hemen nire ondoan daudenak, Mari Carmen, Nerea, Mari Paz, Carmele, Itziar eta Arantxa, eta asko kostatu zitzaien pixka bat bildutako material guzti horrekin nola antolatu hemengo erakusketa. Paretatan antolatu dugu pixka bat gaika, hori izan zen hartu zen irizpidea, eta letra honditan ikusten dezuen bezala, hasi ginen pixka bat ikastolaren lehena eta oraina, alderaketa bat eginez, eta bai egin dugu esparru guztietan irizpide hori erabili. Argazki konparatiboa jarri bitugu, lehen nola zan, nola egiten genuen lana, gure instalazioak nolakoak ziren, sekintzak egiten genitun, eta oraina. Eta bildu dugu guretzako esanguratsuak izan diran hainbat gaien inguruan. Lehenengoa gela barruko hainbat argazki ikusi ditzazkezue, ondoren guretzako eta batez ere ikastola izanik eta ikastolaren sorreran berez familioien ametsa izan bazan, beraien seme-alabak euskeraz hezitzeko sistema, hezkuntza sistema bat eraikitzea, euskeraz bizi jaialdiak ditugu guretzako ikur izan direnak. Eta horrela ikusten dira, hasiera batean nola egiten genituen jaialdi horiek eta gaur egun nola bilakatu diran. Zenbat ekintza berezi ere eta batez ere euskerarekin lotura zuzena izan dutenak, izan dira korrika, kilometroak eta horrelako gaiak. Kilometroak 2 aldiz antolatu ditugu jada, 3. antolatzea ere tokatuko zaigu datorren ikasturtean, eta horre ikusi ditzazkegu kilometro garaiko, bai 85koak eta baita 2002ko argazkiak. Ospakizunak ere, dudarik ez, izan dute guretzako hainbat oroigarri, oroimen, eta horra saltzen dira, 50. urte urrenerako prestatu ditugun ekintzen argazki bilduma bat. Baita ere, guretzako mendizaletasuna izan da printzipio bat sustatu izan duguna gure ikasleei, hasiera-hasieratik eta gaur egun ere indarrean dagoena. Bai ikasgelakin edo ikasgaien barruan egiten ditugun ohiko mendirterak, eta baita ere astebukaeratan antolatu izan ditugun mendirterak. Herriko hainbat erronka eta euskal kulturarekin lotutako hainbat ekitaldi edo hainbat ekimen. Inautirik, Santageda errondak, Olentzeroaren ibilbide eta errondak. Eta guretzako baita ere, batez ere beti pentsatu izan dugu ikasleak asko ikasten dola lau paretatik kanpo, eta guretzako oso esanguratsuak izaten dira irterak. Irtera hauek beti helburu pedagogiko batekin egiten dira, edo izan daiteke helburu sozial bat. Talde bezala, nolabait ere harremanak eraiki eta beste esparru naturalogo batean ematea beraien arteko harremanak. Eta horri deitu diogu ikasbidaiak eta irtera. Eta azkenean, ez dira danak azaltzen, 50 promozio ateratzea gelaka ez da erresa, beraz, horre pixka bat egin duguna da, zaharrenetik azkeneko promozioetako argazki batzuk atera. Azpian, han sakonean, telebistan, horria beste erabateko argazki kantidade bat edo volumena ikusi daiteke. Segurazki, sartzerakoan guretzako izan daiteke ze argazki gutxi da honez. Baina, sailkatzerakoan multzoka aukeraketa egin genuen, eta ondoren egin duguna da, pixka bat telebista erabiliz eta gaur egungo baliabidek erabiliz, horreia milaka argazkia saltzen dira, eta pazientzi pixka batekin ikusi daitezkenak. Bestalde, eskertu nahiko nuke, hainbat jenderi, hainbat ikastolatik pasatutako ikasle zein familiei, beraien borondatez argazki hauek gure eskura utzi dituztenak. Espero ezagun argazki horiek ez galtzea, beraien jabeen eskuetara berriro iristea,
eta besterik gabe ikastolaren izenean mila esker torri zeraten hoi, mila esker hainbeste lan egin duten kide hauei, eta goza dezagun pixka bat rekorrido honetaz, historia handik dare, pareta hauetan eta argazki hauetan. Besterik gabe, mila esker guztioi.